Zeintzuk dira autobalioa duten X karratu eragilearen autofuntzioak. Beraz, autofuntzio hauek atera behar ditugu. Beraz, gu printzipioz badakigu zein den autofuntzioak bete behar duten erlazioa, da X karratuari dagokion eragilea, bider autofuntzioa izan behar da berdin autobalioak, kasu honetan A dela esaten digute, bider autofuntzioa berriro ere. Baina, X karratuaren eragilea X karratu funtzioa dugu, beraz, X karratu funtzioa bider psia autofuntzioa A bider psia bete beharko litzateke. Beraz, hementxe daukagu funtzioen arteko biderkadura eta printzipioz guk hause funtzio hauek simplifikatu egin ditzaketu eta orduan geratuko litzaibuke X karratu berdina. Baina hori ezinezkoa da, X karratu, X edozin bat, edozin aldagaia da, X ez da A, orduan X karratu ez da haren berdina. Orduan, ze gertatzen da hemen? Mentxe gertatzen dana gu simplifikatu dezakegu, baldin eta uin funtzioa 0 ez bada. Orduan, badakigu ematen du hementxe daukagun autofuntzio hori, 0rekin erlazionatuta dagoela. Baina, holan ikusita, ez dakigu zein den uin funtzio, autofuntzio honen adierazpena. Baina, egingo duguna izango da, lan egingo dugu momentuen adierazpidean. Hori da egingo duguna. Eta orduan, momentuen adierazpidean bete behar den erlazioa berdina dugu. Hau da, kasu honetan, hau izango litzateke X karratuaren eragilei dagokion, baina orain momentuen adierazpidean. Eta orduan, erabili behar dugun, hementxe daukagun X-en funtzioan daukagun autofuntzioen ordez erabiliko duguna izango da uin funtzio, autofuntzio hori dagozkien Fourieren transformatua, eta hori hau izango dugu, kasu honetan karen funtzioan duguna, berdin, autobalio berdina, bider autofuntzioaren Fourieren transformatua. Beraz, gora ezazue, momentuen adierazpidean lan egiten ari bagara, orduan hementxe dagoen guk manejatzen ditugun uin funtzioek, dira uin funtzioen Fourieren transformatua. Beraz, bi hauen arteko erlazioa ondorengoa da. Hau da, guk kalkulatu nahi dugun autofuntzioa eta oraintxe momentuen aldagaian lan eginez, hau da, bi hauen arteko, hau eta hauen arteko erlazioa. Baina gu momentuz jarraituko dugu lan egiten momentuen adierazpidean. Gertatzen dena oraintxe momentuen adierazpidean X karratu hori, X-ri dagokion eragia da I karekiko deribatu partziala, momentuen adierazpidean. Orduan, X karratuari dagokion adierazpena izango litzateke hau bi aldiz aplikatuta, hau da, minus karekiko bigarren deribatua izango genuken. Bueno, hori jakin da orduan, honi dagokion eragilea dugu minus karekiko bigarren deribatua, beraz hementxe daukaguna da haren karekiko bigarren deribatua da berdin A bider berriro uin funtzio hori. Beraz, hementxe ikusten dugunez, karen aldagaian lan egiten ari gara, eta geratzen zaigun ekuazio diferentziala da, bigarren ordeneko ekuazio diferentziala, koefiziente konstante duena, beraz oso arrasa dugu, badakigu nola bazten den, badakigu emaitzak izango direla, edo esponentzial errealak, edo irudikariak eta horretarako atera beharko dugu, zeintzuk diren, hau dagozkien erro karakteristikoak, eta erro karakteristikoak dira minus R karratu da berdin A. Eta metik ateratzen dugu R dala plus minus erro A bideri. Beraz, honekin ateratzen duguna, zera dugu. Hementxe daukagune A dagokion adierazpena dugula, bi erro edo esponentziale irudikariak izango ditugula, bi esponentzial irudikariak, hau da, konstante bat, bider E ber I erroa bider K, gehi konstante bat, eber minus I erroa bider K. Beraz, ja, lortu dugu zein den, ez autofuntzio, baizik eta autofuntzioi dagozkien Fourieren garapenen adierazpena, da K momentuen daukagune adierazpenak. Baina, guk lortu nahi duguna da, hauek dira lortu nahi ditugunak, hau da, X espazioan hori da eskatzen digutelako. Beraz, egingo duguna izango da, honen Fourieren antitransformatua,
kalkulatuko dugu. Beraz, eta horretarako, zuzenean hementxe daukagun adierazpena erabiliz, psi a horiek erabilituko ditugu, kalkulatuko ditugu. Eta berdin, dugu basati erro pi, c, bider integrala, eber ik x gehi erroa, diferentzial k, hori da alde batetik eta gero bestatetik basati erro pi, d, integrala, integrala huxe doa beti minus infinitotik infinito ez dut ezaten, baina hori beti horrela da. Eber ik x minus erroa diferentzial k. Bueno, orduan konturatu inbar gara gauza batetaz. Hementxe daukagun integrala hauek ezaguna dugun funtzio batekin, distribuzio batekin daude erlazionatuta. Hementxe daukagun hauek diraken delta. Bueno, BP bider diraken delta. Delta x gehi erroa. Alde batetik, eta hementxe daukagun hause ere daukagu beste BP delta x minus erroa. Beraz, ja lortu dugu. Beraz, hementxe daukagun adierazpena da, hementxe bi konstante hauek ditugunez, hementxe daukagu BP zati erro BP, beraz beste erro BP daukagu honekin biderkatzen, beraz, erro BP bider C konstante horiek deituko dugu C', eta gauza bera hemen, erro BP bider D deituko dugu D', eta hori horrela izan da, orduan, geratzen zaigun adierazpenak ondorengoak dira. C' diraken delta x gehi erro A gehi D' diraken delta x ken erroa. Beraz, lortu ditugu kalkulatzea zeintzu diren x karratuaren eragile dagozkien uin funtzioak. Ikusten duzuenez, bi uin funtzio independenteak dira, beraz, daukagun autobari hori endakatua dago, alde batetik hau, eta beste aldetik hori, eta beste bi horien arteko edozein kombinazio lineala aukeratu genezaken. Kasu honetan hementzako uin funtzioa ezin dugu normalizatu, segora ezazue diraken deltak ezin ditugula normalizatu, ez direlako normalizagarriak, hau daukagun uin funtzioa idealizazio baino ez da, baina erabilgarria izaten dugu, eta ikusten dugunez, hasieran aipatu dugun bezala, ateratzen ziren uin funtzioak zerorekin zegoen erlazionatuta, hementxe ateratzen diren diraken deltak dira 0, bi puntuetan izan ezik, hau da, x berdin erroan, eta x berdin minus erroan, eta x berdin erroan puntuetan, non bi hoietan x karratu berdin adugun. Beraz, lortu dugu autofuntzioak, eta goratzen badugu zeintzuk diren x eragilean autofuntzioak, beraz, ez da horren harritzekoa x karraturenak hauek izatea.